modu zaudete? Ondo zaudete? Begira, pentsa dute izenintak. Zer ondo? Zorionak no fotokopia dira, Erregazkoa. Etorri naiz, arratsalde on denoi, Etorri naiz Amona Josefinak esan didalako etortzeko. Eta Tolosara zer da? Joan behar dut ba, Amona. Eta Amonak esan dit, gaur hemen aurkeztu behar dela ipuina, Tourette sindromeari buruzkoa afesta elkartearen eskutik. Nik esan diot, Amona, afesta baldin badago ni joango naiz. Eta orduan, afesta ere festa delako, eta posa delako, eta lana delako. Eta Amona, zer da sindromia? Eta esan dit, begira, horrotxo. Badaude gauza batzuk, azalpenak behar dituztenak, ulertzeko. Baina batez ere azalduko dizut, zergatik dien garrantzitsuak afesta bezalako elkartea. Eta Amona kontatu dit, gu jaiotzen garenetik, txiki-txikia garenetik, hautitzen garen arte, azten eta ezten baten garela elkarrekin. Horrela da! Eta elkarrengandik baten garela ikasiz, eta elkarrengandik baten garela jasoz eta emanez. Ze batzuoi gustatzen zaigu adibidez, dena berdina gara, baina batzutan ez gara berdinak. Ze batzuk atxegin dute bizikletan ibiltzea, nok atxegin du bizikletan ibiltzea? Zuk bai. Batzuk atxegin dute baloiarekin jolastea, papinekin jolastea, batzuk kontartzara joatea guztoko dute, beste batzuk mendira, beste batzuk biak, kontartzara nor joaten da, eta mendira, eta gauza batzuk eta bestea gustatzen zaizkigun bezala, gauza batzuk egiterakoan, nekatu egiten dira azkar, beste batzuk harin-harin egiten ditugu, batzuk pozik egiten ditugu, eta beste batzuk gehiago gustatzen zaizkigu. Denak ezberdina garelako, eta horretaz gain, mundu honetan, bizi garen mundu honetan, batzuk kolore txurikoa gara, beste batzuk beltza, batzuk dute aita eta ama, beste batzuk ama eta aita, bi ama, bi aita, ama bakarra edo aita. Orduan, deno gara berdinak, baina era berean ezberdinak. Eta horretaz nahi, batzutan gaixotzen gara. Nor gaixotu da noiz behin? Deno gaixotu gara noiz behin. Izaiten teki gaixoaldi motz-motza edo gaixoaldi luze-luzea. Edo izate zanegu sindrome bat, adibidez. Edo esan bezala bizi ditzakegu gauza asko bizitza horietan.